zinemara joango naiz. Bai, zer ikusiko duzu? Beldurrezko pelikula bat. Ze ona. Zinema zarrean? Bai, 10:00 hasiko da. Ni ere animatuko naiz. Bizkor ibili sarrera gutxi daude. Konforme. Ara, goiz guztianen naiz konturatu. Zertaz? Oinetako berriak, Iker. Bai, tira. Gaur estreinatu dituzun? Bai, goizean jantzi ditut lehen aldiz. Orduan, osasunarekin urratu. Amaia, zertan ari zara? Aizu, ohitura da. Ohitura jendeari oinak zapaltzea. Oinetakoak berriak badira, bai, zorte ona ematen du. Zorte ona ez dakit. Baina, ja, zikindu dizkidazu. Motel, ez aserretu. Oso politak dira. Bai, Bai, eskerrik asko. garesti itxura dute. Zenbat ordaindu duzu? Tira, 80 euro. pixka bat gehiago. 100 euro? 120. Kontxo, Iker, gure markesa? Aizu, garrantzitsua da oinetako onak erostea. Hauek onak izango dira, bai. Hala da, bai. Mendira joateko oso aproposa. Mendira joateko. Iker, zuetzara mendira joaten. Bueno, badazpada. Badazpada 120 euro. Mendira joateko bakarrik ez. Bulegora joateko ere oso egokiak dira. Bai? Zer egingo duzu, oinetako hieki? Begira, adibidez, jende nekagarriari oinak zapaldu. Iker!